Kaixo, Mege gaztetxeko zuzendaritzari laguntzaileko bigarren mailako ikasleak gara eta Elgoibartik mundura proiektuan parte hartu dugu, Elgoibarreko udala, Elgoibarko merkatariak eta .eus fundazioarekin batera. Helburua Elgoibarreko merkatariei webgune profesional bat egitea izan da. Txiarreko dendaren webgune egiteko proposamena luzatu ziguten. Oso erronka polita eta ere berean zaila izan da. Txiarreko denda Elgoibarko denda txiki bat da, produktu ekologikoak eta tokikoak eskaintzen dituena. Bere helburua kontsumo jasangarria sustatzea da eta kalitatezko eta ingurumenerikiko errespetuzko produktuak eskainiz. Gainera, Txiarreko produktuak baserritik dendara zuzenean heltzen dira, freskotasuna eta tokiko ekonomia bultzatuz. Prozesua pentsa baino zailagoa izan da webgune profesional baten beharrak ikertu, argazkiak atera eta bideoak moldatu behar izan genituelako. Aukera paregabea izan da guretzat .eusek eman diguna. Webgune profesional bat egin dugulako merkatuak eskatzen dituen beharretara eta merkatariaren beharrak asetzen dituena era berean. Txiarre baserrian orain dela 30 urte hasi izan nire aita nekazaritza ekologikoa lantzen. Hasieran nekazaritza normala edo konbentzionala egiten hasi izan arren, gero ja ekologikora pasatzea erabaki zaba. Espero dugu gure webgunea gustatu izana. Eskerrik asko aukera hau emateagatik.